Bueno, ba, kontua da, e, ikusten duzen osasunetxe honetan e, ez dagoela ez mediku eta ez pediatre euskaldunik. Eta horren dela hilabete batzuk horren ondorioz abian jarri genuen osasunetxeak eta biok herri ekimena. Hain zuzen ere, hori ba, ze, mediku eta pediatra euskaldunak exigitzeko osasun bideari. Orduan, ba, apiaen buka eratik honat, ba, berrogeita mar lagun inguru hauzokide gara e, kesa hori aurkeztu dugunok, osasun bideari e, diogunok, eta bueno, ba, mediku eta pediatra euskaldunak esigituz, eta momentu orain arte jaso dugun erantzun bakarra izan da e, osasun etxeko zuzendariarena. Berak e, esaten digu idatzi, ba, bueno, ez daudela behartutak, mediku edo pediatra euskaldunak izatera osasun etxean, legez babestuta daudela eta horrek, ba, e, suposatzen duela, ba, Nafar gobernuari edo parlamentuari dagokioa e, legaldaketak, e, behar diren legaldaketak e, egitea. Orduan, hori e, osasun etxeko zuzendariaren aldetik e, entzunda edo jasota, ba, pentsatu genuen Nafar gobernuarekin bilera bat egitea, eskatu genuen bilera hori, baina ba, bueno, ba, pasa dira bostila bete eta ikusten dugu Nafar gobernuak entzungor, ez? jarraitzen duela, ez digula kasurik egiten eta bizi dugun egoera paso, paso egiten duela. E, egin genuen gero, ba, Nafargo, Nafarroko gobernua sustengatzen duten alderdi politikoekin bilera eskaerak, soiek EH Bilduk hartatu gaitu, soiek EH Bilduk entzun gaitu, beste eh, gainontzeko alderdi politikoak ez geroa bai, ez, ez, ez izkerda eskerrak eta ez alduguk ez gaitu hartatu. Eta orduan, ma, bueno, ba, ikusitan afar gobernuaren jarrea zein den, eta ma, ba, bueno, e, eh, utzikeria, eh, gai honekiko, eh, azken finean, Euskaldun hizkuntza izkuntza eskubi, eskubideekiko, ba, pentsatu dugu eh, gaurkoan berriz ere, ba, guraldarrik osasun etxera ekartzea, eta hori da gaur egingo duguna, ez? Barrura sartu eta gure ideia da hurrengo orduak eta gaurko gaua bertan pasatzea. E, horrekin batera galdegi nahi diogu Nafarroako gobernuari e, noizko e, mediku eta pediatra euskaldunak gure auzoan noizko bermatuko dituen gure hizkuntza eskubideak osasunetxean eta bueno, ba, horretarako zen neurri hartuko dituen eta zein epeetan Eta bueno, ba, ba hori da pizka bat eh honen arte egondena eta gaur egitera goazena. Bide batez aprobetxatu nahi dugu ere, ba auzokidea euskaldunak animatzeko, ba medikuta pediatra euskaldunak esigitzera. <tutu>